Itziar, batez ere, eta bereziki hemen Euskarri eta hemendik kanpo ere egia da, polizia paperak egiteatik egin zarela ezaguntzuk. Etxetik datorkizun zerbait da? Ez. Ez dakit nondik datorren, ez dakit igual ahotsa oso grabea daukadalako, edo ez dakit aurpegiaren itxureagatik, baina beti tokatzen zaizkit Imponitzen duzulako, edo? Bai, autoridadea. Bai, egia. Genio txarra? Ez, bueno, batzutan, kristo guztien moduan. Joman idanean. Normal, baina bastante japinaz, Berak esan du oso ahotsa grabea daukala. Bere ahotsa telebistan eta zinean eta bakarrik ez, kontzertuetan ere entzun genezake, zezu abeslaria ere bazara Itziar. Eta gainera, hemen entzuten ari garen hau ere, seguramente ezaguna egingo zaizu, zer da hau Itziar? Hau da, Dangiliske taldea, deko plazantza talde bat, hor bertan panderoa joten dut, eta kopla batzuk kantau. Dangiliske du izena? Dangiliske. Dangiliske. Zintzilik, bizkaieraz. Joioa bezala? Bai, hoxe. Gaur, saiatuko gara gure kaxan txintxilik gehiegi ez ibiltzen. Itziar Ituño da gaur gurekin eta beste zertan serio hasi baino lehen, ikus dezagun bere aktore bizitzak zerren. Konfiantza galdu eta aktore izateko grina erabat abandonatu nuen. Hauxe kontatu zuen Itziar Ituño aktoreak elkarrizketa batean. Eskerrak erabakia behin betikoa ez zen izan. Izan ere, berarekin izugarri disfrutatzen dugu, bai telebistan, bai antzerkian, baita zineman ere. Fagorren lanean ari zela, Goenkalerako ditu zioten, eta ordutik Goenkaleko nekane izan da askorentzat. Gaur egun, Murillo inspektorea bezala ezagutzen dute askok. Te acostaste conmigo solo porque soy la inspectora al mando del caso, ¿verdad? Azken denboraldi honetan, La Casa de Papel saio arrakastatsuan parte hartu du eta. Hori bai, paper hori egiteko, Madrilera bizitzera joan behar izan da, eta horrek ez du bat ere konbentzitzen. Horrexegatik, libre duen bakoitzean, bere herrira bueltatzen da, Basaurira. Han primeran bizi dela aipatu du askotan Itziarrek. Aktore lanez gain, musikari bikaina ere bada Basauriarra. 3 musika talde desberdinetako kidea da. Dangiliske, Ez eta Hiru eta Ingot taldeetakoa. Aktorea, dantzaria, pandero jotzailea, abeslaria, artista hutsa gure Itziar Ituño, bai jauna? Kompleto. Aipatu diren kontu guziekin, ados? Bueno, ni abeslarienaz moldatzen, saiatzen naz. Abestu egiten duzu, gainera estrenatoki gainetik abestu duzu ez da dutxan, beraz abeslaria ere bazara. Egingo dugu errepaso bat zure ibilbide guztiari, eta, bueno, azkenekotik hasita, akaso, La Casa de Papel telesailarekin, bueno, egundalako esperientzia bizitzen ari zarelako zu, nolatan iritsi zara bertara, nola izan da bideo hori? Casting baten bitartez. Casting bat egin zidatenan Madrilen, ikusita zeukaten Loreak pelikula, eta bueno, nitaz akordatu eta egin zidaten castinga. Garai hartan, estrenatzear geunden antzeslana, eta ni joan nintzen castingera oso lasai, pentsaten ezetza. Bueno, hau ez dut egin behar, lanez lepo nabil eta ezin. Enaz etorrikon Madrila bizitzera, telesail bat egitera, eta, karo, holan joaten zarenean leku batera lasai, hartzen zaitu. Ondo ateratzen da, eta gero deitu zizuten, eta ez Itziar, eskezuke egiten nahi dugu, eta orduan erabaki hartu behar, klaro. Horrela izan zen. Eta erabakia hartu ostean, noski grabaketak hasi ziren. Erabaki gogorra, Bai? Bai, karo, ni Basaurin bizinaz, bertan daukat etxea utzi, proiektu bat utzi behar izan nuen kriston penagaz, eta, bueno, lekua hiri aldatu. Merez izan du. Beste inork ez dauka penarik, ze onartu zenuen papera, La Casa de Papelen Raquel Murillo inspektorearen papera egiten du, guazen Raquel pixka bat ikusten. Quiero helicópteros volando todo el día encima de su cabeza. Nada de comida, agua o cualquier otro tipo de petición. ¿Está claro? ¿Qué ha pasado? ¿Cuántos rehenes? Confirmados 35 trabajadores, 11 guardias de seguridad y 17 chavales del colegio británico. Y lo va a volver a hacer si sale del coma. Planos, todo el puñetero plano. Oso ona. Hala ere, egia da, hontan ere polizia paperean ikusten zaitugula, baina ez dauka zerikusirik, edo zerikusi gutxi dauka behintzat Goenkalen egiten zenuen Ertzaina paperarekin. Zertan inspiratu zara personaia hau sortzerakoan, edo? Bueno, esan zidaten,
The Silence of the Lambs, El silencio de los corderos ikusteko. Baina Clarice. ikusi nuen pelikula, jakiteko, san Starling, ez da? Clarice delakoa. Clarice. Zelako bizipenak zituen polizian moduko olako instituzio baten barruan, eta baina egia esan, nekaneren papere horren beste urtetan egitearena horrek asko balio izan dit. Alegia, zuk esan dakoan, aurpegi arraroa jarri du, esan ez bezala, nekanetik ere badu zerbait, ez da? Bai, diferenteak dire, baina egoeretan eta danatan, baina, hortxe entrenamendu bat izan nuen, Eta hori aldeko gainera. Eingo dugu demoran atzera, orain, Itziar. 14 urte zenituen zuk, Basauriko antzerki eskolan ikasten hasi zinenean. Zergatik joan zen Itziar 14 urterekin antzerki eskolara? Ikusi nuen kartela institutuan, eta amak beti eraman izan nahu bai zinera, bai antzerkia ikustera, eta orduan saletasun hori baneukan, eta ametxabe bai, ez da? Baina ez dakizu inoiz non dauen ez dakit esaten. Bapatean ikusi nuen hori, proba ingo dut. Proba ingo dut, zer da nau... Egia da horrelako gauzak ez direla momentu horietan gehiegi ere pentsatzen. Ez, ikusi nuen kartela, proba ingo dut, zer da nau antzerkiarena, eta uste nuen errezago izango zala, hori be bai, Ze kostan ditzazun gehien, hasiera hartan? Beldur guztiak eta danok dekogun erridikuluari... Bai, beldur hori gainditzea, bai. Baina ondo gainditu zenuen. Apurka, bino hortan nabile. Euskal aktorea zara, noski Itziar, euskaraz ikusi izan zaitugu kasurik gehienetan. Baina zuk 19 urterekin ikasi zenuen euskaraz hitz egiten? Bai. Nola, nondik? Aekan, Basauriko bolintxu euskaltegian, eta gainera bigarren urratsetik hasita. Begira. Nik dana ikasketa guztiak A ereduan egin nituen, 53 urte beko daz, esan behar da. Eta, garai hartan, Basaurin D eredurik ez egoen, ikastola bakarra, danak ez ginen gabitzen, eta, 19 urtegaz ja konsiente izan nintzenean, euskaldun sentitzen nintzen, baina euskera ez duen euskaldun bat... Erren geratzen da. Karo, bai. Eta, hasi eta... Ikasi da nola ikasi gainera. Gero, 1988an, sortu zen Nekane. Hasi zinen Goenkalen. Nekane Beitia. Nekane Beitia. Gogoan dituzu lehen grabaketaiek? Jakina. Bai? Hori eta sekula astuko. Ikusiko dugu zure lehen sekuentzia? Gogoratzen naz. Ikusi. Zu lasai, Nekane. Urte asko dara matzat ofizio honetan. Zure itzala izan naiz. Ez zara zu lehen promoziokoa izango. Lehen promoziokoa baino lehenagokoa naiz ni. Oraindik garai zaude, Lendabiziko promoziokoak lanean hasi zinetenean egoera hobean alzeundeten. Artean ez zegoen arkauterik. Zer? Iritze barregura ematen dizute ala? Zure hitzek? Ez. Zuri daukazu. Txapela? Hori besterik ez geunden behar da. Horri izango zituen Itziarrek kalkuluak egiten ari naiz 23 bat urte edo, gutxo gara bera, ez da? Pitufo 8 hori. Ostra, zure lehendabiziko sekuentzia, arralden. Arralden, Manuel Izondogaz batera. Ez egiten zara, lotxatu, sekuentzia hori ikusterakoan edo? Hombre, zago Eta nola gainera? Boa. Baina ze izan da zuretzako Goenkale Itziar? Niretzako kriston eskola eta kriston familia, bai. Bukatu zen, arezkero traturik eta mantzen zen duzu? Bai, badako WhatsApp talde bat. Bai, Bai, ondino. Bai. Izena du? WhatsApp taldeak? Ai, ama, ingeles ez da. Bai, ez? Bueno, izango da, bate bat. Jata orain. Baina aritzen zarete. Bai, irten gara hor. Ai, zan, kama. Akorratuko zara, saio bukatu arte? Bai. Badaukagu denbora. Emaizkiozu bueltatuko bitartean ETV-ko artxiboa arakatzen jarraituko dugu eta horretarako onena gurera dator Nerea alias! Gabon, alias! Aize plazerra, aize errezerako aktore bat eukitzea gaur hemen gurean. Eski Euskal Herrin kriston talentua daukagu eta gustu emateu ikustea zubetelako aktorea gero nola kanporatera eta ez? Ba ikusten duten, ez? Zer dakagun eben. Aixo bai ez. Kriston poza eman dit. Begira, Goenkaleko irudiak ikusten nahi duzete, baina Itziarren lehenengo aldia ez da hori, Ez. Hanka sartu dugu igual? Ez, hanka sartu ez, baina denak Goenkalengatik ezagutzen dugu edo behintzat bere hasiera hortxe izan zela iruditzen zaigu, baina 1997an ja urte bete lehenago
zerbait egin zenuen etxe hontan. Bai. Gogoratzen zea. Nik erakutsi nahiko nizuke gaur. Agurre lentzera agurrizeneko TV-movie bat edo izan zen, ez da? Bai. Venga, presaude. Venga, hartu arnasa. Ta hauxe, gure itzia. Agurro lentzero agur. No te regalos para nadie. El servicio se ha acabado. Este año no arrendará. Vamos buscando al lenchero. Bueno, hortxe itziar gure itziar lehenengo alditan. Ze izan zen hori? Gu ezkara akordatzen behintzat. Agur, olentzero, agur. Gazteak zari ezuek igual ez da. Deno gara gazteak hemen. Zuere, bai? Bai. Baina gaztelera zen hori, ez? Gazteleraz. Zegintzen, olentzero galdu eta zuek gari... Gu olentzeron bila. Bai, mendian zehar da olentzeron bila. Agertu zen? Ginen. Zan, olentzerori buruz thriller moduko bat. Eta nola iritsi Itziar zen? Laskanok parte hartzen zeuen, eta, bueno, aktore gehiago. Hartara ere casting bat eginda edo, Itziar? Bueno, casting bat. Zuzendaria ezagutu nuen korto baten bitartez, beragaz korto bat egin nuen, eta esan zian, badauka TV-movie bat, eta ETV hartzen badit, zu izango zara protagonista. Eta alaxe gertatu zen. Eta alaxe, eta berba bete, bai. Telebista saioetan ezagutu zintugun, baina gero pelikula pila bat egin dituzu, bederatzi, eta txuleta ekarriet, porque eske dena gogatzea oso komplikatua da. Bera, Agujeros en el cielo, El final de la noche, Arcadia, Dragoia Iztaria, Izarren argia, Lasa eta Zabala, Loreak, Igelak eta Errementari. Ez zaitez tabataztu, ez da? Uste dut ez. Uste dut ez, bueno, ondo. Hala ere, ez dakit arrakasta gehien lortu duna, edo bintzat, esan dezakegu oso entzuna izan zena Loreak izan zela. Bai, gogoratuko ditugu Loreakeko irudi batzuk ikusiko jau? Venga, hortxe, Loreak. Loreak eta loreak. Loreak egin Oskarretara iritsi zineten gutxi gora bera, Itziar. Hortxe, atarian egon zan. Bai. Ze pelikula Loreak, Itziar? Nitzako bai. Egin duzun berezienetakoa, seguru. Ez bada bereziena, bai. Zer niri behin, godazen naiz, Loreak pelikula ikustetik zinetik atera eta lagun batek esan zidala. Ez zai gustatu Loreak eta zergatik eta triste nago. Eta esan dira, klaro, eske pelikula tristea da, historio tristea da, eta triste bali mazaude hori da pelikula lortu duela zu ere unkitzea eta emozionatzea. Eta hori bakarrik ez, gero izan duzuen errekonozimendua ere, merezitakoa izan da pelikula honekin. Bai. Gainera, izan zen sorpresa handia. Ikusi genduen lehenengo, aurre estrenaldian, eta asko gustatu jakun pelikula, pentsau genduen, kriston pelikula ona da, izango da. Baina, karo, zelako ibilbidea izango zuen gero... Hainbestera nioko alzenik ez zenuten uste zuek. Sorpresa politak. Bueno, pelikula triste izango da, baina kriston postasunak ekarri izkizue, eta ez Oskarrak eta bakarrik. Gogoratzen ez 2015ean, Sagardo berriaren inaugurazio hortara joteko aukera eman zitzela Loreak pelikulak, ez? 3 protagonistei. Han elkarri ikusi genuen zenia ordunean lanean izan, bai, hogatzea, eski irudi horiek ikusi. Hori Oskarrak baino bea da, eh? Hoi bai, kristona. Sagardo dotegi demoraldi berria irikitzea hori da, Bajun, Sagardo berria, probatu, gero bazkaldu genuna, txuleta eharra eman ziguten. Bueno, bantxe izan zinean, eta estrenatu zenuten, eta ikusiko dugu, irudi horiek ikusi. Begira. Ona, euskera eta zineari esker, txotxe egitera, niretzako gauza handia. Gure Sagardo berria! Bueno, hortxe, txotxe egiten, gaina... Aurtengo demoraldia ere orain dela gutxi hasi da. Badaukazu afiziorik edo zaletasunik edo ohiturarik Sagardotegitara joteko? Aldoan guztietan egiten dut eskapatxuren bat, bai, Astigarrara edo Hernanira. Guk ere laiztar daukagu gure kaxakoa, alias eta kompainia, osake hasi genok entrenatzen. Nahi ez behiratu zeurten nahi antolatzea etzaitokatzen. Intza Irizar, prestatu agenda, venga. Entzutu, Irizarrek, nire alias, eskerrik asko. Agur, aio
Aipatu ditugu telebista eta zinea, antzerkia, zure beste pasio handietako bada, eta orain Kuadernoa zuri izeneko antzezlanarekin zabiltza batera eta bestera. Bai. Ingo dugu promozio pixka bat, non ikus dezakegu Itziar? Jo, ibiliko gara, martxoan hilea, denboraldia maitzear dago, bolo askorik ez dago, baina Nafarroan, Nafarroko herri batzutan, zizur nagusian, uste dut dala bat, euskeraz, erderaz bebadeko guz bolo batzuk. Martxo inguruan beraz? Bai, martxo inguruan, Nafarroan. Ados. Kuadernoa zuri, eta erderaz bebadeko kuaderno en blanco. Bai, ze antzerkia, ari nahiz argazki beti begira, zu izan zinean hori gugezken egin. 2002 urtean Amazonasen antzerki irakasle, Itziar. Odo dinamizatzaile, irakasle asko zatia da. Irakasle lanetan aritu zinen. Bueno, horribili nintzen. Eta hori? Ni langabezian enbilen, egin nuen kurso bat, karrera maitu ostean, eta aukeratu ninduten kooperante moduan Amazoniara joateko, Iquitos hirira, eta han ibili nintzen antzerki tailerrak emoten, bai ikaslei eta bai irakaslei, irakasleak hor agertzen dira. Zer moduzko esperientzia, ura? Itzela, oso polita. Sekulakoa. 3 hilabete pasan nituenan, eta ella eta estuko kriston lotura mantentzen dute. Topikoa ez da, baina erakustera joan eta zenbat ikasten den horrelakoetan. Hoixe da. Ze politak geratu dena. Bai. Horrez gain, Lekeition, film baten grabaketan murgilduta ere bazabiltza. Bai. Hori zerbait aurreratzeko modurik izango bazen behintzat? Bai, Lekeitioko etxea deko titulua, erdera zeingo dugu, hori bai, eta Maitena Salinas eta biok, aiztak izango zara eta biok. Bai, askotan esan duzko antza badaukagu. Bai, antza ez dakit tankera, aire bat, Bai, toketxu bet degoula eta bitxu. Ondo? Hori ere ikusiko dugu beraz. Itziarrek ikuste aldu bat ere telesailik edo? Jarraitzen alduzu? Bai, nik ikusita dekote Juego de Tronos, Breaking Bad, pilo bat, The Affair, bai, engantxauta nao. Eta nao zai, ia euskeraz, holako bat egiten duen potente. Zu prest? Mundu osoan ikus daiela. Nori esan behar dugu Itziar? Guazen telesailo bat egitera euskaraz? Hoixe, ez da egit. Animatuko zinateke zu beste bat egitera? Ba, ez da? Ni, desietan nago, danok. Euskal Herriko aktore guztio dagoz desietan. Guk ere aldarrikapen hori egingo dugu eta guk ere ikusi nahi dugu berriz ere euskarazko telesail bat. Hoixe. Ze materiala badago Euskal Herrian. Egongo ez dago. Beste orain adibidez, orain dela oso gutxi. Handia pelikula. Ze arrakastari dena izaten. Bi zuzendariak hemen izan genituen gainera, hortxe zu eserita zauden lekuan izan ziren, Jon eta Aitor. Eta kasualidadez, saio hartan, zutaz aritu ziren Itziar. Itziarrik uste pixkat ukitu nauz, ez dakit, derrepente hori ikusiet, eta hainbeste sufritu zuen momentu batean, oso txoro batean. Merezi gabe batean. Merezi gabea, dudik gabe, eta ez dakit, derrepente hartu izait hori, eta... Unkitu egin zen, Garaño jauna zu ikusitakoan, ze esan du, bide gabe edo sufritza tokatu zitzaizula, garai batean, eta bera ere ez dagoela konforme. Gizue, justo, La Casa de Papel seria hasi baino lehen, holako boikote moduko bat, holako saiakera bat egon zala, eta tokatu jatan sufritzea, tipiko haters horiek. Bai, hori da. Karo, gero kontua larritu egin zen katea bai, eta, momentu latzak pasatu nituen, baina egie da, Euskal Herrian sekulako babesa jaso neben. Eta ez Euskal Herrian bakarrik, idatzi ostan, ez dakite, Kastillako jendeak, Andaluziatik bebai, da gero aktoreo mugidu ginen, Euskal Herriko aktoreo mugidu ginen, komunikatu bat aurkeztu zeia, nahikoa da, sorgin egizan askagarri hoietaz, hori esan behar da. Nahikoa da. Eta bukatu dezagun honekin, eta egin dezagun lan normal. Normal. Eta utzi jozue, Itziar. Egia da, boikotak bat ere arrakazarik ez duela izan. Bueno, ez dakit banik, espero tezetz. Espero duzu ez? Espero tezetz, baina... Telesail honetan behintzat, audientzia datu eta begiratuta. Bai. Zu gainontzean sumatzen duzu, oraindik ere badagoela horre... Noiz zean behin baten bat sartzen jata Instagramen barbaridadeak esateko, hori egi da. Eta ez dakit Antena 3 kateak ez dakit zelan hartu dauen. Egitan ez dakit zelan hartu dauen. Zuk horrelako kasuetan... Barriro ditzen badoztio, orduan pentsatgot ez da ez gertatu. Ze, klaro, guri ere parteka tokatzen zaizki horrelakoak, eta horrelako kasuetan zuk zer egiten duzu? Norbaitek zerbait itxusia idazten dizu?
blokeatu. Eta listo. Ni horretanena sartzen. Biderik motzena hori ez da? Utzi pakean eta jazta. Jazta, bai. Beste kontu batzuetara. Bai. Asko zalaiagoak eta politagoak. Izan ere, mezua zuk gure kaxa hartan Jon Garaño eta Aitor Arregiri bidali zenien. Orain tokatzen da, buelta jasotzea. Ikusi. Kaixo itziar, zemuz, oain dala 5 urte uste ezagutu ginala, Loreakeko kastinean. Ez dakit sekula esan dizugun, baino Loreaken proiekturako dirua bilatzen hasi ginean, beti planteatzen duzu kastin moduko bat, ideal bat. Eta hasierako momentu hartan, jatzu agertzen zinen Lourdes bezala. Goza bat izan zen zurekin lan egitea. Zu beti izan zea, alaia, irripartsua, eta beti oso atsegina izan da zurekin lan egitea. Eta espero ezagun hemendik gutxira ere, berriro elkarri guztea eta elkarrekin lan egitea. Bitartean, zorte hon eta musu handi bat. Agur. Kaixo itziar. Bueno, bakarrik esateko, plazer bat izan da zurekin lan egitea eta zu ezagutu izana. Egia esan, askotan esan dugu zu hartzeko arrazoi nagusienetako bat zela, zure begirada, oso begirada indartsua duzulako. Baino, gero konturatu ginean, genekin zerbait, ez da? Genekin aktore hona zinela, baina gero konturatu ginean zurekin lanean, uste genuena, baina aktore oraindik hobeagoa zarela. Eta hori gutxi balitz, profesionala, zure lankideen laguna, eskuzabala ere, eta aktore bati eskatzen dizkiogun gauza guztiak dituzula, ezta. Badakigu lan asko egingo duzula, eta horien artean gustatuko litzaiguke zurekin lan egitea. Zuk nahi bale maezu, egingo dugu lan elkarrekin beste batean. Bueno, muixo handi bat. Gero arte. Negarti utxanaz, jo. Bueno, sanoa da. Bai, nintzako da txiseitea. Bai, hori. Pentsa ze bi zuzenarik, ze gauzak esan izkizuten, Jo, bueno, ni asko maite ditut hori esan behar dute, eta kriston, kriston besarka da bidaltzen dutziet. Emetik eta esatea, niri desiaten nagoela, eurekaz barriro lan egiteko. Hori... Izango da horreinik ere orduan aukera elkarlanen aritu eta gauza politak egiteko.